Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Hartu honez jauna, zure herriaren eskariak eta otoitzak, emaiozu egin beharrekoak ikusteko argia, eta ikusitakoa betetzeko indarra. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Samuelen lehenengo liburuaren hasiera. Bazen Rama hirian, Efraimeko mendialdean, Elkana izeneko gizon bat, Zufen ondorengoetakoa, Jeroamen semea zen, eta hau Eliurena, hau da Tourena, eta hau Zufena. Elkana Efratar leinukoa zen, bi emazte zitun Elkanak, batak Ana zuen izena, eta besteak Penina. Peninak bazuen seme alabarik, Anak berriz ez. Urtero, igo oizen Elkana bere herritik Siloko santutegira. Jaun ahal guztidunari gurtza eman eta opariak eskaintzera. Han, Jofni eta Pinas Eliren bi semeak ziran jaunaren apaiz. Oparia eskaintzen zuen egunean, opari gaien zatiak ematen zizkien Elkanak bere emazte Peninari eta honen seme alaba guztiei. Anari berriz zati bakarra ematen zion, baina berezia oso maitea zuen eta. Naiz eta jaunak umerik eman ez izan. Penina etsaiak gogor iraintzen zuen Ana eta samintzen, jaunak aurrik ematen ez ziolako. Hola gertatu izen urtero, bere sasoian jaunaren etxera igotzen zirenean, irainka hasten zitzaion, Anak negarrari ematen zion eta ez zuen jan ere egiten. Bere senar Elkanak esan zion Ana, zergatik egiten dezu negar eta ez duzu jaten? Zergatik zaude triste, ez naiz bada ni zuretzat 10 seme baino hobea. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Gorespen oparia dizut jauna eskainiko. Gorespen oparia dizut jauna eskainiko. Nola ordainduko dizkiot jaunari egin didan guztia. Salbamen ospea dut jasoko eta jaunaren izenari dei egingo. Gorespen oparia dizut jauna eskainiko. Beteko ditut jaunaren promesak, herri guztiaren aurrean, jaunaren etxeko atarian, Jerusalen zure erdian. Gorespen oparia dizut jauna eskainiko. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin Jesu Kristoen evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Joan bataiatzailea kartzelan sartu zutenean, Jesus Galilera joan zen eta jainkoaren berri ona hots egiten zuen. Honela zioen, bete da garaia eta hurbil da. Bete da garaia eta hurbil da jainkoaren erregetza. Bihotz berri zaitezte eta sinistu berri ona. Jesusek Galileako itsas bazterretik igarotzean, Simon eta honen nahia Andres ikusi zituen sareak uretara botatzen arrantzaleak baiziren. Jesusek esan zien, zatozte nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. Haiek berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Aurrerago Santiago eta honen anaia Joan, Zebedeoren semeak ikusi zituen. Sareak konpontzen ari ziren beren ontzian. Ikusi bezan laister, dei egin zien Jesusek. Haiek beren aita Zebedeo mutilekin ontzian utzirik, Jesusen ondora joan ziren. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna.
urte liturgikoari hasiera eman genion hain zuzen ere abendualdiko, lehenengo igandean, aurtengoan azaroan tokatu da, eta geroztik bi garai liturgiko berezi bizitu ditugu, hain zuzen ere abendualdia eta eguberrialdia. Eta gaurkoan, hain zuzen ere, atzokoan Jesusen bataioa ospatu ginen, eta gaurkoan, hain zuzen ere, Elizak urtean zeharreko garaiari ematen dio hasiera. Lehenengo astelena dugu, urte liturgikoko lehenengo astelena. Ez urte liturgikoari hasiera ematen diogu, baino diogulako baizik eta urtean zeharreko garaiari, aldiari, hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, hau dela normaltasuna bezala, egunerokotasuna bezala. Eta egunerokotasunak gure bizitzan izugarrizko garrantzia du. Hau da, egun gehienetan ez daukagu ezer berezirik edo gauza apartekorik, baizik eta egunerokotasuna, eguneroko lanak, eguneroko nekeak, eguneroko pozak, eguneroko momentu onak eta txarrak eta egunerokotasunak garrantzi handia dauka denon bizitzan. Eta liturgian ere bai, ezer berezirik ospatzen ez egun hauetan ere, egunerokotasun horrek ere badu bere garrantzia, naiz eta liturgia egun bereziz josia izan urte osoan zehar. Baina hala ere, egunerokotasun honek, gaurkoan ez dugu deuse berezirik ospatzen, baino entzun dugu jaunaren hitza, eta eukaristia ospatuko dugu. Eta gaurkoan, hain zuzen ere, Jesusek bere 4 apostolu nola deitu zituen aipatu digu evangelioak. Entzun dugu nola laurak arrantzaleak ziren, 2 senide alde batetik eta 2 bestetik. Alde batetik Andres eta Pedro eta bestetik Santiago eta Joan. Gainera, pentsatu behar dugu, 12 apostoluetatik zenbaitetan Jesusek 3 hartzen zituen aparte. Eta beti berberak, hau da, nola baita esan genezake, 12en artean edo 12 apostoluen tarten, bazuela beste azpi talde bat bezala, 3 osatutakoa, Pedro, Santiago eta Joan. Eta 3 horiek gaurko evangelioan agertzen zaizkigu, eta 3 arrantzaleak ziren. Eta 3 Jesusi baiezko eman zioten berehala. Hain zuzen ere, Jesusek deitu eta bere jarraitzaile bilakatu ziren dena utzita. Jesusengan konfiantza osoa jarrita. Eta horrekin ejemplu edarra ematen digute guk ere jaunaren deia bakoitzak bere bokazioa entzun eta berari jarraitzeko borondate hori eduki behar dugu. Gure zailtasunekin, gure esan genezake ditugun mugekin, ditugun goraberekin, hoiekin guztiekin, baino jaunaren jarraitzaile izateko borondate hori eduki behar dugu apostoluek bezala. Eskatzen diegu gaurkoan haien laguntza horretarako. Haiek, eta honekin bukatuko dut, Jesusek aukeratu zituen ez bestek baino hobeak zirelako, edo importanteagoak, edo ez nahi izan zuelako. Jende sentziloa, beren esan genezake akatsak eta beren zailtasunak eta zituztenak evangeliotan agertzen diren bezala, eta gu ere halakoak gera. Eskatzen diegu, erakuste zaigutela Jesusen jarraitzaile eta adiskide izaten haiek izan du ziren bezala. Atsegin bekizu jauna zure herriaren eskaintza hau. Ez egin gaitzala santu eta eman dezaigula apalki eskatzen duguna Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen
bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko ahal guztidun betiereko horri. Kristo gandagoen gure salbamenaren misterioa gaur agertu duzu, herrialde guztiei argi egiteko. Zure semea gure izate hilkorrean agerturik berriztatu egin gaituzu, haren jainkozko argi hilezkorraz. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio bontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afal ondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko eta ahal guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure adezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena.
Zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz, inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiuz. Jainkoa guztieduna sakramentua eman diguzu janari. Apalki eskatzen dizugu, atsegin zaizun bizieraz zerbitza zaitzagola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.